Akaso zuetako askok, bere eguraldi iragarpena irrati bidez entzungo duzue. Akaso zuetako batzuk, Arrasate irratixaren bitartez jakiten duzu egunero ze eguraldi egiten dauen. Bueno, gaur tramankulu guztiak hartu eta itzierrera etorri gara. Jose Landari aurpegisa ipini guran, guk egunero egiten dugu berroa behakin Arrasate irratixan, baina aurrez aurre ez gara sekula egon. Jose Landa, egunon. Bai, egunon. Bueno, neukan bagogua, egunero telefonozko pertsona horri aurpegisa ipintzeko. Gaur, eguraldisa, zoragarrisa, ondo enkargau du eguna, ez da? Bai, itxuraldetik bintzen, bai, preskura desentia baino, bai, hotz puntua, bai, temperatura besa marien zen goizien da, oin eguzkiak inda Oskar Midakola, epeltuko bat isetez, eta urrungo egunetan gainak gehiago naharmenduko da hori. Urrungo 3 bat egunean, gaur baino horreko sago eta txukunako egongo da, bai. Gero ez da zailagoa da, eguneko eguraldi iragarpenak indazmatzi, Jose? Ez, gero eta zailegoa ez da. Nik esango nuke beti ere medioak gaur gehiago. Ni eguraldi kontu gainazien itzanean, askoz gutxiago ziren medioak. Internet eta horiek etzian, eta alare, hotxek jarduntzen iten almatzen etxeko lanak organizatzeko eta goizien heikita, txaka, aitzak esaten ziren, eta iraetzen da erreparatzeko eguraldi. Orduan jarri zitzaidan apana, eta pixkanaka mejoratzen da. Gaina nire kasu da, neuk bakarrik funtzionatu dut beti. Beste leku askotan dira, eguraldi kontua erabiltzen dituztenak, baina beti izateien kuadrilla edo, hola. Autodidakta izan zara orduan. Ni neu bakar, bai, beti neu bakarrik, bai. Egunero, 5 irratiren deixe jasotzen dau, eguraldi iragarpena zuzenien emoteko. Zuzenien, bai. Tartian guria, Arrasate irratixa be bai. Jose Landa jaikitzen den momentutik, zein da bere jarduna, eguraldixari begiratu eta gero iragartzen horrek egiteko, konta iguzu? Ni leheneko lana ni egunero zeiter ditan jaikitzen ez. Da, bai, leheneko lana hori izaten da. Eguraldien perbizioen hola dien, bostezei interneten zatzen jut, observatzen jut, eta handik azten ez, da gero kanpui erreparatu, horrek asko esan hori dit neri, observatziek, eta aizien hundiko tzeun, da nolako tankera dakan eguraldiak eta horrekin osatu, eta beti preste gotan ez, deiei erantzuteko. Batzokoaren tankera eta eurik giroan, eta narratxa, eguraldi narratxa mendebaldeko aizearekin. Aizeak eldixe mar baina bihar aldaketa nabarmena etorriko zaigu eguraldiaren aldetik, aizeak eki aldetik jarri da, jarriko da, besta aldetik, eguzkia ateratzen aldetik, eta ateria seguru, baina epeldu ezinean ibiliko da. Eta autodidakta bide horretan, hemen itziarren lainuak eta ederki ikusiko dira, lainueri be izenak jarri dozte Josek? Bai, garai baten desente gaina. Tipaki lainuak eta teietu lainuak eta trumoiko konkorrak eta mordua, bai, enbata lainua eta gaina, bain june zaerak, enbata lainua itxaskainen bizaten maldi mazan, seguru etorriko zen, eta guk lanak era hartatxeko kreditzatze ginen. Eta arainoa iritsitzen ziren, mendiraino ere, enbata lainoiek. Hemen itziarren gaur, eguraldi guzkitsua, aizia fresko xamar dabil eta Josek dinosku, hemen aizia, ego aizia, hemen inguruan sortzen nahi da. Bai, horre bado ezaera bat, eta ezaera zen da, nik geho nire observazioetan konturatu nintzen bai egiletzakala, hemen txakarta bezola, soinoko hori esan, eta harrak esan hori itziarra jaitutu zala egoizia. Eta zestatik ote zetorren, ezaera hori, eta gero bizkat observatu zuen da, mendi hori handut mendia, elizar eta mendia, bi mendiak hola gabe. Eta hor, txerezkitu bat dago pasai zuen, eta lasturaldien, behian, ubekon bila, eta hor indartu jaizia. Bai. Ni be ibili naiz, saltzeatzen una etorri horretik, eta irakurri dut, tempora... Zale baino gehiago temporetan ez da zula siniste. Ez, hori peilu zabalan da horien berzilua zen. Eta temporak ezak zeikusirik bat ere, hori religioaren otoitzetako
pauta batzu ziren, baina eguraldi egintzeko bat ez hori gezur zara handio esan. Ikusten duzue, ze gazte eta bisi dauen 93 urte dako, eta ja ez dako goguan noiz ez izan eguraldi iragarpenakin. Lehenengo segure irratixan, baina ja urte asko diala, ez da, Jose? Niko urte baino lehenu hazin nintzen gurien itxien aitzakin eta hola. Eta gaina, bere laxe, nire izak observazio itxeako iten jardutzen nutzenean, hausoko getortu zitzezkiden galdezka. Bai, konturatu zian, nik zoze banokola bila dieta. Eolako egun hotzetan, eguzkitan, ze gustora goten da bate? Bai, disfruta hori asko, bai. Gehiagire bai batzutan. Guka batzarien gehiago, pixkako gora gotan gehiago, udaran da gehiago zatzeu. Eta lasto txaperak egin bitze ginen beti. Txapelan bilen hartakoran da bai. Ze egune Jose Itziarren bizi da, baina beak garbi lagadozku Endoia auzoko baserri. Auzo berezi bat, bai. Bea endoiarra da orduan, baina zu baserrixan jasotakoa zitzen, baserrira bideratu duzu zure jarduna, eta gero eguraldi iragarpena. Bai. Guk gara, endoia baserria daula gai bat, hiru txontxor ditu. Eta gu berriz, errekatxoa dago, otzartaz dezizion gainean, errekatxoa, erreka hori zestua jutea. Eta gu gaude errekatiken mendialdea. Eta endoia dago errekatik ezkeraldea. Eta esan dugu, aldarrikatzen dugu, baiala zoragarritxa dela. Endoia, paraje bezala, interesantia eta oso ona. Gehiago aprotxo beritzek gaur, turismoako eta barra. Sarrerakoan aipatu dugu, 93 urte dakola, Josek. Eta noiz arte, eguraldi gizon moduan? Neuke galda dut zeiote, nire burua eta baita jainko ere, baina baina ez dago bateko ikaldeitzeko hemendik, Osasunak laguntzen dago bitxartien ez da, Jose? Uixi ba, bai, penatzen, sufritzen egoti ere ez, eta nik kosau itzen ez. Baina osasun aldetik, zela sentitzen zara ondo? Oso ondo, bai, ziara ondo, oso akaz gutxi dakat, bai. Pixka bat nire kaxa zature indete, bideratu, nire fruta gehiago handautu, begiratzen egoten zer da osasunentzat modiko honen alimentuen da, gainontzeko komportamentuen da. Hortikan, badazkat bere neure nozioa. Bai, eta gero gainera, ondo elikatu, eta gainera... Elikadura garrantzia, gendik uste baino gehiago daka. 93 urtekin, eta ez dago asmorik, bere lana lagatzeko, gozamena izan da ona Itziarreraino etorri, paraje eder honetan zurekin berba egitea. Bai, ni prest. Jarraituko dugu irrati bidez bere iragarpena entzuten, Jose, eskerrik asko.